Lazarraga sariak 2010 urtean sortu ziren Araban arlo sozioekonomikoan euskararen sustapenak zeukan premiaren baitan, beraz aurtengoa bere 5. edizioa dugu. Harrezkero 2 urtetan behin, Lazarraga sarien xedea da saritzea Arabako lurralde historikoko eta Trebiñuko konderriko esparru sozioekonomikoan hainbat entitate eta pertsonek euskara txertatu eta edatzeko egindako lana. Euskararen gizarte erabilera sustatu nahi dugu, arlo sozioekonomikoan ere. Baldintzak sortzen jarraitzea da asmoa. Ezagutza datuek eta areago ulermen mailak eskaintzen dituzten aukerei, ateak zabaldu behar dizkiegu. Arabako gizartearen 48,2% euskaraz ulertzeko gai baldin bada, Araban eman den abantzua handia dela ezin ukatuko dugu. Belaunaldi berriak eskola prozesua euskaraz egiteko gai izan badira, arlo sozioekonomikora jauzi egitean bitartekoak eta baliabideak eskaini beharko ditugu. Lan munduan bide beretik jarraitu behar dugu eta horretarako beharrezkoa da lan mundua gazteen hizkuntza errealitatera egokitzea eta euskaraz aritzeko aukerak eskaintzea. Hezkuntza eta lana ardatz garrantzitsuak izango dira gazte elebidunen harrobia lan mundura eramateko. Hezkuntzan ikasleekin landutako ildoak lan munduan segida izateak koherentzia erantzten dio gure jardunari. Izan ere beste eremu bat zabaltzen dugu euskaraz bizi eta sozializatu ahal izateko. Horretan ari gara. Arabako Foru Aldundia sustatzaile nagusia da Lanabes ekimenean. Araban euskara lanean ekimenean. La mesa de trabajo Lanabes reúne tanto entidades públicas como privadas, asociaciones y federaciones de naturaleza diversa, con un único objetivo: aumentar la presencia del euskera en el ámbito socioeconómico. La mesa de trabajo Lanabes es una herramienta con proyección hacia el futuro, para quien quiera que su lengua de servicio, su lengua de trabajo sea el euskera y para trabajar en la comunicación, recursos y objetivos compartidos. A través de Lanabes y a través de los premios Lazarraga, queremos responder a la evolución de nuestra sociedad aquí en Araba, ya que el 48,2% de la sociedad alavesa es capaz de comprender el euskera. Un pueblo que cuenta cada vez con más personas bilingües tiene que garantizar cada vez más espacios para vivir en euskera, sea cual sea el ámbito. Nuestras empresas son competitivas, por lo tanto, que sean competitivas también en su gestión lingüística. Nuestra formación profesional es ejemplar y competitiva, por lo tanto, que sea también ejemplar y competitiva en el uso y la presencia del euskera, en definitiva, en su gestión lingüística. Por lo tanto, quiero poner en valor y reivindicar como innovación una adecuada gestión lingüística en el ámbito socioeconómico en Araba. Y precisamente por ello, y como reconocimiento a los alaveses y alavesas, y a las empresas alavesas que promocionan la presencia del euskera en el ámbito socioeconómico, es por lo que convocamos los premios Lazarraga. Eta orain Robert Gutierrezi, bai euskarari elkartearen zuzendariari, emango diot hitza. Egunon guztioi, mila esker. Diputatuak esan duen bezala, 2010ean Arabako Foru Aldundiak eta Bai Euskari elkarteak jarri genituen martxan Lazarraga sariak, eta gaur Lazarraga sarien 5. edizioaren aurkezpenean egitasmo honen funtsa argi izaten jarraitzen dugu. Alor sozioekonomikoa, lan mundua, enpresa mundua eta euskara uztartzen diren eremuan kokatu behar ditugu Lazarraga sariak, elkarlanetik sortu eta antolaturiko egitasmo gisa. Aurtengo edizio hau, esan den bezala, Lanabes, Araban euskara lanean egitasmoaren barruan kokatuko da. Lanabesen, Arabako Foru Aldundiak lideratuta, SEA, Arabako enpresariak, Arabako Merkataritza eta Industria Ganbara, Arabako Merkataritza Federazioa, Laneki, Elektra Vitoria eta Orekaite enpresak, eta Bai Euskari elkartea, ari gara elkarlanean, Araban euskararen presentzia sustatzeko eta handitzeko helburuarekin. Guraldetik, Bai Euskarari elkartea ekarpen ugari egiten ari da urte hauetako ibilbidean. 2007an sortu zen Bai Euskarari ziurtagiria kudeatzeko, eta gaur egun Bai Euskarari ziurtagiri bat baina askoz gehiago izatea lortu dugu.
gero eta eragin eta arrakasta handiagoa lortzen ari diren proiektuak, tresnak eta baliabideak lantzen, sortzen eta egokitzen ari baikara Euskal Herriko enpresen eta profesionalen eskura jartzeko. Batzuk aipatzearren, hor daude, enpresarean proiektua, lansarean lanataria, jarraibide egokiak, eta bar. Argi dugu gure ekarpena lagungarria izaten ari dela, alor sozioekonomikoaren espazioak euskaraz betetzeko, eta horretan segitu nahi dugu, eta kasu honetan, Arabako Foru Aldundiarekin batera, Lanabes eta Lasarragasarien proiektuetan bidaide. Lasarragasariak 2 urtez behin egiten den sariketa da, Arabako Foru Aldundiaren Euskara Kultura eta Kirol Sailak bai Euskari Elkartearekin lankidetzan, helburu argi batekin, Arabako lurralde historikoaren eta Trebiñuko konderriko esparru sozioekonomikoan euskara txertatu eta hedatzeko egindako lana aitortzeko eta saritzeko. Lasarragasarien bidez, euskararen normalizaziorako bide honetan urratsak ematen ari diren entitateak zein pertsonak sarituko ditugu. Haien lana, haien konpromisoa eta helburua lortzeko duten ilusioaren aitortza bat da. Araban ere euskaraz lan egin eta euskaraz bizi nahi dugulako. Lasarraga aitzindaria izan zen euskaraz idatzi zuelako eta haren izen hartu duten Lasarragasariak ere aitzindariak dira eta sarituko diren enpresak ere aitzindariak izango dira. Euskararen normalizaziorako bidea urratzen aitzindariak eta bide erakusleak. Guztira 5 sari ezarriko dira, bai entitatentzat eta baita pertsona fisikoentzat ere. Eta epaimaiak kontuan hartuko ditu hainbat irizpide. Esate baterako, zerbitzua euskaraz emateko eta lana euskaraz egiteko hartu diren neurriak, euskaraz lan egiteko bideratzen diren baliabideak, kontratazioetan euskara sustatzeko bideratzen diren politikak eta neurriak, barruko dokumentazioa, hizkuntza paisaia, kanpoko komunikazioa, produktuaren konsumitzaile eta erabiltzaileentzako elementuak, euskaraz egindako prestakuntza, lanbide heziketako praktikak euskaraz egiteko aukera eskaintzea, ikusten duzen bezala hainbat dira baloratuko diren irizpideak. Hautagaitzak pertsona fisikoek zein entitateek aurkez ditzakete, eta Arabako lurralde historikoan edo Trebiñun egoitza izatea da baldintza bakarra hautagai moduan aurkeztu ahal izateko. Proposamen aurkezten denean, emandako informazioa eta arrazoien azalpenak kontuan hartuko dira, eta proposamenak aurkezteko epea urriaren 18 arte zabalik egongo da. Aukera diferenteak, bide diferenteak egongo dira proposamen horiek aurkezteko, eta hemen pantailan duzuen webgune honen bitartez, Lanabes proiektuaren webgunearen bitartez, lanabes.eus, hor badago atal bat, Lasarragasariei eskainita, eta hor bertan ere aukera dago hautagaitzak aurkezteko. Hor ikusten duzuen bezala, aipatu ditudan irizpideak eta bar agertzen dira, Lasarragasarien bideoa ere agertzen da, aurreko edizioetako informazioa ere ikusgai egongo da, eta bidali proposamena atal honetan aukera egongo da hautagaitzak aurkezteko, eta gero froga dokumentalak ere aurkeztu behar badira, dokumentuak argazkiak eta bar, bertan ere aukera egongo da horiek txertatu ahal izateko. Beste aukera batzuk ere egongo dira, beste bide batzuk ere egongo dira proposamenak aurkezteko, Arabako Foru Aldundiaren webgunearen bitartez ere aurkeztu ahalko dira, eta baita Euskara Foru Zerbitzuaren bitartez. Sare sozialetan ere presentzia egongo da, bai Twitterren eta baita Facebooken ere, eta kanal horien bitartez ere proposamenak jasoko ditugu. Esan bezala, urriaren 18 bitarteko epea egongo da hautagaitzak aurkezteko, eta ondoren epaimaila elkartuko da, epaimaila osatuko dute Lanabes talde eragilean parte hartzen duten entidadeak, lehen aipatu ditudan entidade horiek hartuko dute parte, eta sari banaketa ekitaldia azaroaren 8 izango da Gasteizko Artium Museoan. Bukatzeko,
bertan ere webgune honetan ikusgai daude aurreko urteetan saritu diren entidade batzuk, eta izen batzuk aipatzarren, hor daude esate baterako aurreko Lasarraga sarietako saridunak, Kepa Mendia, Kooperatiben Konfederazioa, GES, Sistemas Ferroviarios, Launa Upategia, Abel Enbeita, Kuadrabus, Gometegi, Asa Ikastola, Villa Lucia, Besa Upategia, Elektra Vitoria, Orekaite, Agirre Lekue Farmazia, Aner Garmendia Egamaztarrekoa, Adigrafik, Txema Pascual, Etxeko Baratza, Lautada Bizirik eta Ciudad Jardin. Hauek izan dira urte hauetan Lasarraga sarien bidez nabarmendu ditugun entidadeak. Oso ondo, galderarik jo, baleo? Bai, hor daude zerrendamen dago taldera gilea atal honetan agertzen da, hor daude SEA Arabako Foraldundiarekin batera, SEA Arabako Enpresariak, Arabako Merkataritza eta Industria Ganbara, Ainkomer Arabako Merkataritza Federazioa, Elektra Vitoria eta Orekaite Arabako Enpresak, Laneki eta Bai Euskarari Elkartea. Bide batez, webgune honetan ere agertzen da proiektu honen barruan garatzen ari garen proiektu diferenteak, hor daude proiektuak, hor daude eskaintzen diren baliabideak, informazio guztia bertan dago. Ja, ondo. Josu. Rafa? Audio bideliko diozuen, bale. Ez, lasai. Oso ondo. Mila esker.